Kaixo lagunok, gu Arrateko Andramari eskolako 5. mailako ikasleak gara. Paper birziklatua nola egiten den erakustera gatoz. Lehenik eta behin birziklatu nahi dugun papera eskuarekin zati txikitan moztu behar dugu. Eta ur askorekin jarriko dugu, 2 edo 3 orduz. Ondoren, iragazkitik pasako dugu bustitako papera. Papera ondo xetuko dugu eta erretilu batean jarriko dugu. Eta azkenik eguzkitan jarriko dugu lehortzeko. Bi egun pasa ondoren, hemen dugu marrazkiak egiteko paper sendoa.